izaten duela internatzaile baten laguntza askotan, ez? Eta ikusten da, Alabese kasu honetan, gehiago behar duela beste batzu baino. Ikusten dugu kasu honetan sola oin aulkian barruan, eta Tome berrirore jendeari izaten nun kokatu, zer egin. Era bateko eraikuntza prozesua. Bai. Casaresen abiadura, zein ondo eraman duen baloiarean sartu. Lehenago iritsi da Otermin eta Atezainak hartu du baloia. Haze abiadura. Hemen egin konturatze bali mazea, Lezaman ikusi genuen kokapena bi zentralena, ez da berdina. Orduan uste Josu Iglesias izan zela eskerretik jokatu zuena. Ladero eskubia. Ladero eskubitik. Eskerretik ladero gehiago sufrituko posturagatik eta... Iban Malonek egin du erdirak eta Laderok berak moztu du area barruan, azkenean ezkerrez urrundu. Baloia gor Kabritek txikia da, baina buruz ikutzea lortu du. Gero ez da iritsi. Bultzaka da eman dio Morcillori, alboko sake aterako du Alabesek. Zaila. Ikutentzako gaur, Goikoren falta nabarituko du berak. Hor zebe referentzi bezala baino gustadago jokatzen du bigarren aurrelari bezala, edo bestela egaletik jokatu, ez? Askatasun gehiagokin jokatzeko aukera izaten du, ez? Hor markaketa errezagoa da. Eta gainera normalean, beti ez baino normalean, baloia goitik etortzen zaio, eta goitik datorren baloi batea, beretzako zaila da, ez? Bera da, aprobetxatzen duena goitik datosten baloi horiek, goiko edo beste batek borroka egin, eta hor gelditzen den baloi hori aprobetxatza gustatzen zaio berari, askatasun gehiagokin jokatzeko. Eta bat zeritxetik kanpo min egiten du, ez? Lemoan ikusi genuen zen min egin zuen igual egal batean eskak kokatzen zen, eta hortigan aurrera, ez? Kasu honetan... Iban Malonek falta egin dio Iker Alegreri, Ralunek aterako du, baloiara barrura ez da txarra, buruz atzeraka, abante guztia Monterok izan du, eta Atezainak hartu du baloia, azkar atena nahi du gainera. Luze, Calderonen bila, aldaratzea gainera Alabesentzat, Salcedok Calderoni eman dio, honek erdira pasea Esparzari, oso ondo iritsi da Josu Iglesias baloi hori mozteko Oscar Martínez, eskuine galean Casares area barruan, Juri bere aurrean, arriskua, erdiraketa, jaurtiketa, Salcedok, atzelariaren gorputzera, azkenean Alamok aterako du, gaizki atera dute, Moiak moztuta baloia kanpora txaloak, Mendizorrotzan Alabesentzat. Gustora da jendea, jarrera ona da, jokoa ere bai, kasu honetan oino oso ondo baloi ateratu denean biharren baloi horretara zelai erdiko jokalari asko hurbildu dira eta taldea ondo dago, gustora sentitzen dago. Josu Iglesiasen falta ikusi du epaileak eta min hartuta geratu da Alabeseko jokalaria. Calderon. Indar askokin sartu da, baina egia da baloia juten dela. Baita ere, egia da, takoak aurretik dituela jundela, ez? Da hori falta da, baina, bueno, gauzari gomena da, baloia ikutzen duela. Hor. Baloia tartean zen, gainera baloia ikutu du Josu Iglesiasek. Baina min hartu du Calderonek, eta orain arte behintzat, hor, Realune galdutako baloi horietan arriskua sortzen ari da Alabes. Bixeri zaie sola jauna esaten, utxarte horiek, utxune horiek behar bezala hornitzeko, opari gehiagiari direla egiten eta. Behitik behintzat tarte handiak ikusten dira sarritan. Hor betik olako ikuste bali dira, goitik handiago bat. Betik ikustea da zaila. Bai, hemendik dana ondo ikusten da. Gutierrezek Ibonek atera du, Otarminek urrundu, Alabeseko bi jokalari errematea egitetik oso gertu, baloia Irundarrentzat, eta ondo berreskuratu du Casaresek. Bandera Alaina buru altxatu du, Luze, Laderok buruz atzeraka Otarmini. Luze atera du Oterminek, Alegrerekin jokatuz, Alamo ezkergalean orain joan egin zaio, eta albotik atera beharko du Alvarez Tomeren taldeak, liderrak Alabesek. Hortxe aurreko jokaldia, so gertu, eta azkenean Oterminek urrundu du. Hor atera duenean falta ematen zuen Esparza jokoskan potezoko, baina bueno, Marsainak ez doa digasitzen, no?
Eta joan zen asteburuan beste behin albiste txarrak Barakaldorentzat. Berriro galdu egin zuen azkena zen, sailkapeneko azkena zen. Etxean utxe eta bat galdu zuen berriro Oviedoren aurka. Eta zuloan da Barakaldo 18 puntu ditu. Sporting Bek 19, Peña Espor eta Guijuelok 21 puntu. Eta jetxira postuetatik kanpo dagoen Zamorak 22. Beraz, lehenbailen hasi beharko du Alabesek ez barkatu Barakaldok puntuak pilatzen. Zulo hori ezaunditzeko. Orain Castellan hori egin diote falta. Real Unionek aterako du, Kerok aterako du. Ordakero. Atera du, ez da txarra. Ondo urrundu du Morcillok. Azkenean Espartzak atera du baloia. Casares. Ez dago faltarik, alboko sakea Alabesek aterako du. Alabesek ez du nahi lemona noetan bezala baloiak gelditu eta makal ateratzea denbora pasatzea, baizik eta ritmo ipintza nahi dio partiduari. Berak argi ikusi du gaur ritmo ipini bertziola lehenengo momentutikan, bizitasun askorikin jokatu behartzuela, atxeenik gabe. Galeko bi txikiak eta batez ere Oskar Martinezek, igual beste erabateko jokoa dauka, Egipto eta Jeni eta hauek pixka bate beste joko batekin honek mobilidade gehiago biltzen da batera eta bestera askatasun gehiago baino lan hobea egiten du zelai erdiko jendeantzako eta talde hortatik taldea lanerako dago, baina gero egaliko bi jokalariak egin biziak eta ukita horiekin asko jokatu gara. Ez diote morarik eman behar Real atzen ondo ipintzen, eta hori egiten ari da. Ondo Alamo baloi atzean utzi dio Iker Alegreri, honek ezin kontrolatu, Iban Malon, arrisku aurrundu nahian azkenean atera du baloia. Alabesek aulkian Montoya, Meskita, Malagon, Jito eta Indiano ditu. Esan behar Jenik joan zen astean anoetan txartel gorri ikusi zuela, bajada horregatik. Eta hemen partidazio horretik entrenatzen ikusi ditugu beste jokalari batzuk. Tartean Rico bera ere hor zebilen. Beraz, baja dira gaurko partida honetarako. Uste dut, urtengo moraldian ia beti Jitok edo Jenik bietako batek jokatu duela gaur 11koan ez bata ez bestea. Oskar Martinez, titular. Baloiona Alamorentzat zer egiten duen areara zuzen oso ondo iritsi da aukera, jaurtik eta atezainak ondo eutsi di ondo atera du. Ze abiadura hartu duen, baloia kontrolpean zuela Alamok. Hori oso ondo egiten du berak, baloia oso ondo eramaten du. Aukera berriro erdiraketa, kanpora joango da, ateko sakea, baina begira nun hartu duen baloia eta iritsi egin da. Bazuen lekua, baina gero sartu egin behar da. Bai, hor Moiak sufritu egiten du. Eta sola ordezko batekin hitz egiten, bitartean jokaldiaren errepikapena, aukera ona, oso ona, berdinketa sartzeko, eta aldaketa bat prestatzen ari ote den, ala ematen du behintzat, berotzen jarri du jokalari bat, Miguel Solak. Jokalari berria. Hala da bai, Carliños ematen du. Eta berehala sartuko du, Ez dakit, batematek arazoak dituen edo bestela den aldaketa, bitartean Alamorentzat baloia berriro eskuine galean, beraurrean Moia, Alamok erdiratu. Lehenengo zutoinean buruz ikutzea lortu du Iker Alegrek, baina ez zegoen inor bigarren zutoinean erremate egiteko lehian orain. Azkenean Real Unionek eramango du baloia. Gorka Brit, hori bai bere lekua dela jaurtiketa egiteko ere aproposa zuen azkenean atzelariak moztu du. Bizi jokua alde batetik bestera Calderonek ikutu du, Josu Iglesias lehenago iritsi da, berak moztu du Alamo. Alamo kontrola, lurrera joan da falta. Eta aldaketa eskatzen ari da Joseba. Alaxe da bai. Ez dakigu norbaitek min hartu duelako. Estrategi aldaketa. Azkar egingo du lehen aldaketa, ordu erdia bete aurretik. Miguel Solak, zentrala Josu Iglesias kanpora, eta Castellano zentral postura pasako da. Zentral postura pasako da.